Arratsaldeon, Enrique Etxeberria eta eskerrik asko gaur gure saioan izateagatik. Eskerrak zuei. Begira nago zuri, ea zuk egin alduzu sekula operazioren bat? Ez diazu erantzungo, beraz. Ez, batzuk bai. Batzuk egin dauzkazu? Bai. Bai? Bai. Badaki satarra naizela, baina alegina egiten Baina, zirugia estetiko operazioak zatarra garelako egin behar ditugu edo? Bakoitzak nahi duen agaitik egiten ditu. Batzuk komplexu bategaitik, beste batzuk istripu bategaitik, beste batzuk nahi duelako. Ja. Nik bi irudi erakutsi nahi nituzke. Bai. Bata hemen ikusten dugun, eta hau bagizun orden. Aberlaga pentsaten, bai, jausten nahi. Gero esango diazu, baina bai ala ez? Bai. Bai. Ta, zuk irudia ikusi eta bai. Tita, bai esan du. Bale, gero esplikatuko diazu zer. Zazpi. Zazpi. Zazpi dauzka eginda? Bai. Uite, dio. Zazpi. Ea, urrengo irudia favorez, lankideok. Modeloa, Beste zerbaitegatik ezagunagoa, Bai. Bai. Gizon oso ospetsu baten Andregaia delako, edo neska laguna, edo dena delako, baina... Eta honek? Argazki honetan bi. Bi. Eta argazki hortik bera beste bi. Bai? Bai. Baina hori ja badakizulako. Bueno, bai, nire lana da. Zure lana delako. Honek ez dauka beharrik, ez? Bazeukan beharrik honek zerbait egiteko? Nik usten dut lehengo irudia ataratzen baduzute. Bai. Niko 30 milioi urtera irabaziko banu nire itxuragaitik uste dute hor egongo beharra. Aha. Bueno, tira, gizon hau, ikusle estimatuk, Enrique Etxeberria da. Beraz, zirujau plastikoa da, 18 urte daramatza operazioak egiten. Eta ez da erraza gainera, gizon honekin eta zuen tankerako jendearekin telebizioan izketa egitea. Beraz, asko estimatzen dizut. Gaur bisita egin zana, eskertuko nizuke gure maira etortzea, eta zuen lanari buruz piti bat hitz egitea. Lasai eta libre asko. Enrique, lehen da biziko galdera egingo dizut, eta ja... Arratsaldeon. Nik zerbait egin beharko nuke? Oporrak ikusten da hartu dituzula, Ongi hartu gai. Lan pizkat bakarrik. Lana bakarrik. Baina aurpegian zerbait aldatuko zeniak ez, batzuetan... Hori ez da zirujauan erabakia. Nik usten dute... Baina zuk aholku eman zen izadake, ez? Zure gana joan dakoan, esango nizuke, tira, hemen polsa hauek, ez? Batzuetan. Ez, baina... Gaur lasaiago daude, jai egun batzuen ondoren, baina... Baina, nik uste dut lehengo bakoitzak auki behar dula beran nahia, ez? Nik ondo banago nire gorputzarekin inork ez du esan behar hau egin behar duzu, ero beste egin behar duzu, ez? Hau da, arropa bezala. Inork ez digu esaten korbata bat eraman, ero ez eraman. Eta nik uste dugu apos dela, eta nik korbata batekin nago. Aukera guztiak nik uste dut oso baliogarria direla eta bakoitzak erabaki behar ditula. Ez da hirugarrengon pertsona bat sartu behar. Orain, oso ezberdina da, inor konsultara badator eta galdetzen duen begiratu, nire aukera, esate baterako, nire belarria, nire sudurra, ero nire bularra da. Zer egin dezaket eta zer egin dezakezu. Hortaz, eta orduan bai, iritzia eman dezakegu. Iritzia eman dezakezu. Jendeak ze eskatzen du, Enrique? Hemen esan behar da, jendeak esaten duzunean, orain 15 urte, ia gure bezero guztiak neskak andreak ziren. Orain gauza asko aldatu da. Jarraitzen dute gehienak izaten, egunetik 85, baina ja gizonak sartu dira oso gogor eta gero eta gehiago euren itxura zaintzen, eta badira egunetik 15 ebakuntza bat egiten dutenak. Ebakuntza bat gauza serioa da, ez? Neri ala iruditzen zait beti. Behin medioetan pentsatu delako adibidez txokolatezko tableta. Hori, txokolatezko tableta adin batetik aurrera oso zaila da, eta batez ere urte batzutan kilo gehiago izan badituzu. Eta horren esaten duzu, azal horik kendu egingo dut, ze txokolatezko tableta ezinezkoa da. Baina, hori egiteko kirofano batean sartu behar bada, errespetua ematen du, ez?
Bueno, niri kamera hauek ere errespetua ematen didate. Bakoitzak nik kirofano batean usten dut munduko lekurik seguruena dela. Zuretzat igual dudarik gabe. baina lo jarriko nindukezu zuk ni. Egin ez na, ni ez nahi bilbotarra. Bilbon lan egiten dut, baina eibartarra naiz. Ja. Eta jente asko esaten dizu, ni indautxuko naiz, niri anestesia lokalekin egin, mesedez. Eta gero, heltzen gera, eta, bueno, indautxu nire eta bizi ziren, baina ni... Orduan, nik uste dut gauzak ondo egin behar direla. Kirofano batean eta kirofano kanpo batean. Ja, aha. Enrique, eta tertuliak idok, zuek ere galdetu dezakezuen, lasai asko eta bueno, zuen konsulta partikularrak egin nahi baitu zure, libre asko, ni ari naizen bezala. Edo zein kasutan, batetik daude, istripu bat izan eta rekonstrukzioak izan litezkeenak edo, bakarren batek, izan dezakez, masari zurren bat puskatua, edo zurren bat, edo bestetik izan liteke, komplejoz betetako personaren bat eta psikologikoki indartzeko edo zerbait aldatu nahi duena, eta hirugarren nahi izan liteke kapritxoa, ez? Ez da beste kasuri badagoen? Bai, erantzungo dizut alrebez. Bai. Beti saldu digute kapritxoa dela gehienak. Nik benetan urte baten zehar ikuste ditut, bai, kaso bat, ero bi kapritxoa direla, baina gehienak ez dira horrek. Nik uste dut konplexu arloan badaudela kopuru handi bat, 125 gutxi gora bera. Eta askotan, konsultatu dugunean psikologo batekin ero psikiatra batekin, egun bitan, bueltaz etorri da, papel batekin, operale, por favor. Bai, psikologoak esan duelako, bai. Orduan, konplexua da, baina motiboak ditu, ez? Hori ulertu egin behar da, eta orduan, batera egiten dugu diagnostiko ero analisi bat, bai? Eta gehienak dira, ez bakarrik istripuak, ebakuntza bat, jaiotez daukasun defektutxoren bat. Horrek oso isilik egoten dira, eta ez dute esate baterako bular bat dut, eta bestea ez? Ja. Nork esaten dute, argazkikoak eta olako jenteak. Ja, aha. Geroz eta gazte jende gehiagok egiten du zirurgia plastikoa? Ez dut uste. Ez. Eta gainera gauza bat aldatu du gazteekin nik uste dut oberantz. Orain 20 urte gaztea etortzen zen isil-isilik, esen esan ezer, ni bakarrik informatzera nator, eta gaur etortzen dira haien aitekin. Aita tamarekin. Bai, gurasoekin. Eta nik uste dut asko normalizatu dela, etxean nola hitz egin dezaketen, begiratu, nik konplexu handia duk, nire belarriak holan daudelako, eta uste dut gutxienez galdetu egin behar dugula. Eta nik uste dut hori dela aktitude positiboena. Baina guraso askok erabiltzen dute, hori opari modura? Askotan esaten da. Askotan esaten da. Estatu batuetan adibidez, eta gauza guztiak. Eta hemen ere. Baina oso gutxi. Si apruebas todo, te operas. Bale, kasu bat, bi. Baina nik uste dut... Eta krisian abaritu izan da. Ni oin dela hilabete bat, mediku batek esaten zegoen, krisiarekin titi gutxiago jartzen zirela, eta hau da, fakturazioa jeitxein dela. Ordan, krisi horren, krisian kuantitatiboki alda, beraka bat egon da, mantendu egin da, edo krisiak eraginda ere ebakuntza motak aldatu egin dira, hor nola dago? Begiratu, esatera noan ez sinistekoa da, nik uste krisia dan hori eman digula alde guztietatik. Eta Rajoy eta Montoro izan ezik, denok ez dugu ikusten, argia, horrein dinok. Baina urtetik urtera, gu behintzat, eta nire ospitalean 12 zirurgia plastiko gaude, 20-30 unetik igo dugu urte guztietan. Bai, 2013, 2012, orain zer aldatu diran? Joerak, txikiagoak egiten dira. Kosteak, nik uste denok ipini dugula gure gerrikoa zulo txikienan, ez? Eta orduan prezioak bera joan dira. Enrique, gaur bertan ikusi dugu, eta egia da, gaur bertan, sareko atari batean oferta hau ikusi dugu. Bai. Eta hala da, eta albiste hau zeratu dugu, eta prezioak hortxe dauzkagu, berez, bularreko protesiak jartzea, bularrak handitzea,
deskontuarekin. Eta erdi prezioan, berez, 7.000 balio omen du honek, eta hortxe daukagu prezioa, 3.500. Begiratu, a ber, politikamente korrektu izan behar naiz, atara duenak, Bai. ez dauka tituloak eta beran emazteak ere ez. Eta klinika X esaten duena ez da klinika bat. Orduan nik usten dut, entzuten daudenak inteligentea direla, nora joan, nora ez joan, protesi kalitateko batek balio du 1.400, 1.500. Koste zendagilaren zat. Non dago gezurra? Zaitik horrez dago ez klinika, ez anestesia. Nik Koreatik ekartzen baditut, euro batera, protesi batzuk, debekatuta dago laipintzea, baina badakizu, Espainian debekatuta dago kokaina, prostituzioa, armak, Koreako protesiak, baina sartzen dira, Horrela, atara dezakezu olako... Beraz, hemen ateratzen duan lezioa da, oso kontu zibili behar dugula gauza bekin, ez? Edo Eusko Jaurlaritzak hartu behar zuela neurriak. Ez du hartzen neurririk, ez dago kontrol zehatzik gauza hauetaz? Nik bihar bertan ipiniko nuke hau... Salaketa bat edo zerbait. Gaur bertan ikusi dugun benetako iragarki bada, Eta asko daude. Ez da guk asmatu dugun ezer. Frankiziak eta hori bintzaten Iruñan ere ikusi dauzkat. Hori esatera noan, orain hasi da las grandes superficies denetaz, hortzetan, zirurgia plastikoan, gure begietan, eta nik uste dut hau benetan ikaragarria dela eta ezin dela onartu, ez? Eta... Arrezkitsua dela, azken finean, ez? Arriskutsua... Oso arrezkitsua dela. Bai, gure... Frantzian ikusi genituan, ez? Protesi hauek eta zer nolako egora dukatean emakume askok, ez? Eta Espainian ere bai. Esate baterako. Zain horrelako operazioak, imaginatzen dut, hau da, bularregoa egiten diela, anestesia general, edo nola izaten da? Anestesia orokorra izango da, ez? Bueno, Indautzukoa baldin bazara, ba, igual, ez? Indautzuko baldin bazara. Indautzuko ez bagean... Egin dezake bai lokalakin, bai sedazio batekin, ero bai anestesia orokorrakin. Ez da aukera bat. Egin behar dena serioa izan. Lehenengo, elkarrizketa sakon bat eduki gure bezeroarekin, aber zer nahi duen. Askok esaten dizute, nik orratz bat ikusten badut, korrik irtetzen dut. Bale, anestesia orokorra. Ero nik nahiago dut dana entzutea, ero lehenago esnatzea sedazio bat. Eta gero, esate baterako, badaude bakuntzak, burua zabaltzen dugula, egin behar direla, nahi ez anestesia orokorrarekin. Baina ondo egina, eta ondo egina nik ez dut usten arrisku gehiago duela. Teknologiak eta teknikak aurrerakuntza asko ekarri dituzte, eta aluzinatuta gaude gu behintzat, lantaldean simulagailuak ere erabiltzen dituzuelako. Bai, ezken ikusten hau izan dela, mende hontan hasi den errevoluzio... Hau zera, nolako bularra nahi dituzun? Ez, a ber... Hau hartu esan behar da, tresna bat bezala, gure bezeroari esplikatzeko zer posiblea den, zer ez den posiblea, zer hartuko duen aukera batekin, beste batekin, eta horreta zer lortzen dugu, ez bakarrik gu teknikaki eman berari esplikazio zehatzak, bai eta entzun zer nahi duen berak. Zer gaiti lehen zan, nahi dut taia bat, edo taia bi, zer da hori. Ni kotxe bat eroste banoa, ez dut esaten nahi dut kotxe gorri bat, nahi dut entzun esplikazio guztiak, eta gero nire gorputzan ez bada sartzen hau, ero sartzen bada, aukeratuko dut, ero ez. Azkenean da elkarrizketa serio bat egoteko tresna oso garrantzitsu bat, ez? Naiz, hobeto da, bezero bat galtzea, ondo esplikatzea gaitik, gero 5 urtetan egotea pare baten kontraburuarekin joten, porkile opere. Ja, hemen irudietan ikusten ari naiz, eta orduan, bata da bezeroa izango litzateke, eta nola geratuko litzaizkioken bularrak adibidez, ez? Edo ze aukera dauden, bestea da nola gelditu den, zein zen simulazioa eta bere azken resultatu. Eta nola geratu den. Eta susto asko izaten dira, alegia
operazio egin, eta, tira, bezero ez gustora geratzea, esan nahizu, nik askoz ere... Pertsona gara eta gauza txartu egin dezakegu, baina ni datu bat... Baina ondo eginda ere, bai, datu bat emango dizute, azken 5 urteotan ez dugu bular handiketa baten protesi bat aldatu. Bat bakarrik, arrazoi bat egariek. Orduan, nik uste dute teknologiak ekarri digula ziurtasuna bai sendagileari, bai gure taldeari, eta, bueno, bezeroari azkenean, ez, eta gu... Sudurren simuladoreare badaukazu ez? Sudur ezberdinak aukeratzeko edo nola dago? Ez, orain badago, egon gara 10 urte simuladorekin 2D, eta pizkat motza gelditzen ziren, eta orain urten du ja 3D sudurrerako, lipozukziorako, sabel alderako, eta, bueno, jendeak oso ondo onartzen du. Gainera, ez bakarrik guk esplikazioak ematen diogu. Gero etxetik ematen diogu akzeso bat bere kasu konkretura, eta berak hitz egin dezake beran familiarekin, ero beran nahi duenarekin, bueltak emon, hau dira aukerak zer uste duzue, eta orduan baia heltzen da erabaki finko batekin, ero margen oso itxi batekin. Eta, bueno, arrisku bat hartzen dugu, ez? Holan ez bada geldatzen, ikutu egin behar dugu 0 eurora. Orduan, gure konturako ondo gelditu behar da lehengoan. Ja, haizu, eta ospetsuek eraguztietako irudiak eragutsi dizkiute, batzuek esan egiten dute, beste batzuek ez. Orain ja esatea ematen du normalagoa dela, ez? Alegia operazio bat egin dut edo, ez? Hombre, nik ez nuke esango, ez? Baina nik ulertzen du jente hauek esan egin behar dutela, ez? Zaitik, bueno, haien itxurekin bizi dira eta horretaz bizi dira, ez? Ja. Nork esango zuen, Angelina Jolie edo Brad Pitt operatuta daudela. Bai, operatuta eta askotan, ez? Orduan, zer saldu du... Eta zer behar daukate horiek? Angelina Jolie eta Brad Pittek zer behar, ez? Ez dakit? Ikusi dituzu Brad Pitten belarriak operatu baino lehen? Ja. Ero beran akne markak, nik uste dut hobeto dagoela. Tira, horrek ere zerbait behar zuen gaizki, ez? Dendera ezin izango du ondo. Uso Arbelaitz, arratsaldeon! Arratsaldeon. Zuk egin duzu azterketa, ospetsuen azterketa. Bai, Enrique, ona etorri zarenez, jakiteko ea zer egin duten ospetsuek, ze askotan zaila da jakiten ze aldatu duten, ze aldaketa egin dituzten, batzuen kasuan ere harrigarria bada, baita adinagari begiratuta ere, bai, ze askok gazte-gaztetan pasadirelako kirofanotik. Hortaz, Enrique, azterketa txiki bat egingo dugu zurekin. Egin ezagun, bai. Ondo iruditzen zaizu? Bai. Hasiko gara, emakumezko batekin, Adriana Limarekin. Zebera, gaztea da, 32 bat urte dauzka, 33 egingo ditu ekainean. Zer egiten du neska honek? Hau modeloa da, Victoria's Secretko supermodelo horietako bat da. Eta neska honek ere, operazioak edo egin ditu. Zer aldatu du, Enrique? Ze ikusten diozuzuk, zegu? Argazki horretan botox du eta Espainiak handitu ditu. Espainiak ere bai. Ja, zer da botox? Bueno, bekokirako eta begiaren aldeko... Zimurrak eta kentzeko? Zimur txikiak paralizatzeko. Paralizatzeko, ja. Likido moduko bada botoxa edo nola da? Bai, likido bat. Eta egiten duena gelditu muskuluak esertarako ez duena balio. Esate baterako hauek. Ja, baina gero horrela geratzen zaizkizue batzuk, ez? Azala tira egina. Ez, baina hor dago pizkat gure eskua, ez? Badago jentea esaten dizula, nahi dute paralisis total. Eta esatezu, ikusi zera begiti bera. Eta ez da ona, ez da gokia, baina beti nik uste puntu erdian dagoela... Neurri harrapatu behar zaio hortaz. Eta egin gauza bat hobeto da motza gelditu, pasatzea baino. Segi ez daune, azterketarekin. Bai, Meg Ryan ere ikusi nahi dugu. Ez dakit hau den adibide bat oso ongi atera ez dena edo neurria harrapatu ez diolako, Meg Ryanek bezeroa kasu honetan, edo, baina tira, bada adibide horietako bat atentzioa ematen duena, eta batek esaten duena, tira, okerxiago geratu da.
Ez dakit. Ea profesionala ze pentsatzen duen. Bueno, nik uste dut hor bokadillo asko jandituela, alde batetik bestera horrez dela kirurgia bakarrik. Pizkate, bai, baina, bueno, nik uste dut ez dagoela oso ondo egina espanetako aldaketa, ero bai matraia zuia azurra ipini dioten rellenoa, baina, bueno. Zartzeari beldur hori jende askok du, Enrique? Aktoreek askotan esaten dute Hollywooden 40 urtetik aurrera oso zaila dela lana topatzea, eta hortaz azkenean hontan erortzen dira, ez dakit gure bizitza, zeluloideizkoan ala da gure bizitza arruntean ala izaten da? Ez baina, nik uste dut, bai, beldurra badagoela, ez? Esate baterako daukagun langaberik hainbeste jente etortzen da, esaten dizu nahi dut, itxura hona aukitzea elkarrizketa baterako, ero nahi dut, ez dakit, beste pizkate freskatu, ez? Nire, ez ebankuntza handiak. Orain oso modan dago esatea cirugía minimamente invasiva, ez? 3 toketxo eta pizkate hobeto egotea, ez? Bueno. Lehen ikusi duzu Asturiasko printzesa, eta esan duzu 7 operazio dauzkala? Berak esan ditu, Berak esan ditu, bale, baina zuk... A ber, lehen zuen irudia da, bai. Egia esan, itxura aldatuta nabari zaio, aldatu duela itxura, eta aldaketa batzuk egin dituela. Ondorengo gaur egungo argazki bat ere badaukagu, okerrezpanago hori da lehen zen bezala. Oso nabarmena izan duzen, sugurra aldatu zuela, kokotza ere bai. Matraia zurra, Hiru. Espainiak, Lau. Botox, Box. Surko nasogenianoak. Surko zer? Surko nasogenianoak. Bai, horre, erreten horiek ez da, bai. Eta horren komisurak ere gorantz egin diote. Zer? Hauaren zer hauek ez, bai. Emateko, bueno... Bai, irribarre... Ez daukal irribarrea, ez? Oso genio bizia duela esaten dute, bai. Eta zurra bitaz ikutu da, Bitan, bai, Bai. Oso txarto hartzen zuen arnasa. Eta... Egia, bai, bere kasuan esaten zuten arazoren batzuela arna sartzeko, eta... Ja. Ongi etorri zaizkio ebakuntza hauek, Enrique, zure ustez, ongi etorri zaizkio ebakuntza hauek, egingo zen izkiokezuk, edo... Bai, pagatzen badio, egingo zen. Gustatuko zitzaitan, baina... Ja. Ez, nik uste dut pizka gehiagi dela, ez? Nik uste dut lan pizka gehiago egin bazegun, eta diru gutxiago horrekin, ez zuela egingo, zazpio. Baina, bueno... Aukera duenez egin egin. Aukera duenez, aurrera bota behar da. Denon diruekin, samur. Ez dena esan behar da, nik oso guapa ikusten dut. Gauza bat ez du besteak entzen. Beste bat oso guapa dena ere bai, oso ederra, baina ara, hau ere, kirofanotik pasada, Irina Sheik, supermodeloa. Honek ere operazioak egin ditu. Ebakuntzak egin ditu. Zu nahi duzuna esango duzu, baina irribarre hori erabat faltsu geratzen zaio. Eta ez da ze arraio egin duen eska honek, Ba aldakazue lehenengo argazkia. Bai, badaukagu. Fijatu, bai, Gorputz osokoa da, tira, bai? Bera fabrikatik irten zuenean. Eta, bueno, hurrengoa ipintzen badugu, nik usten dut pizkat aldatu dela oberantz, ez? Beran gorputzari zehar bizi da, eta, bueno... Ja, honez esan edo zure fabrikatik pasatzen den edonork bukatu dezakela horrela edo? Gustatuko zitzaidan, bai. Esaten dizute, nik alakoren sudurra nahi dut, nik alakoren Espainiak. Esan bai, baina ez asko, nik usten dut jentea oso realista dela. Bueno, oso atletikoa, baina realista bere espektatibekin. Eibarkoa ere, bai, gaur egun bai. Eta zu, berez eta sortzez Eibartarra zara, eta Eibarrek daramane kanpainarekin. Primerara, bai. Eta primerara, itxura guztien arabera, geroz eta gertuago dauka hori eta, Gizonezkoak, bai, eta harrituta geratu ginen Donostiara etorri zenean John Travoltarekin. Zer esana eman zuen bere itxura berriak nolabait esateko. Enrique. Bai, asko estropeatu da, bai. Naita egin du, ez? Zer gertatu zailo? Zer kutxe egin du John Travoltaren ebakuntza hori eta? Gustatuko zitzaidan kasu honetan gauza bat esatea. Ez hau da Stallone, da Mickey Rourke, Schwarzenegger. Zirugian aparte, anabolizante asko ibili dira erditik, hormona del crecimiento, DEA...
Eta hori egiten digu mai honetan gauden guztioi itxura nahiko freskoa, polita eta gazteagoa edukitzea 6 hilabetean. Armstrongek ere erabiltzen zuen. Eta, dana kombinatuta azkenean izaten da la caída del Imperio Romano. Eta honek egin duena ni ez nuen egingo ez. Ja, zimurrak ere badu bere grazia, ez? Eta adinarekin... Eta adinak ere. Bai, horregatik esan duen, ez? Ez dago beti, ez? Baina, badaude, presidenteak hilea pizkate tintatzen duela gazteago iruditzeko. Beira posi badago, hori da... Eta azkeneko bat, mutil gazte bat, Sergio Ramos, futbol jokalariak, honek ere aizue sudurra omen du ebakuntza egina sudurran aldatzeko. Eta ikusi duzu, 3 gol sartu ditu 2 partidutan. Da aerodinamika pura. Nik usten dute sudurran itxura hobetu egin duela, ez? Eta, esan egongo pozik beran itxurarekin, eta orain aita esatera doala, erabaki du pizka finago ipintzea. Hauek ekarri dizkizugun adibideak, Enrique, jakin mina piztu zaigulako, honek morboa duelako, Bai. Beraz, jendea zurekin piti bat apura dute biliko da, ez? Zun norbait ezagutzen duzunean, segituan egingo duzu radiografia eta esango duzu, tira, honek egin du, hau, ez da. Ez, baina, ni sorte bat daukat. Ni miopia pizka daukat eta nik 3 metrora oso ondo ikusten dut, baina hortik aurrera ez, orduan bestelan ezin nahi. Akatsak ere hain erraz identifikatzen dituzu, Enrique? Akatsak edo, tira, aldatuko zenuke. Bai, ondartza baten manago betaurrekoekin, una fiabilidad del 99%. Tira baizu, Enrique Etxeberria, benetan, asko estimatzen dizut, telebisiora etorri izana. Ez da inora ausartu hemen, ez Aramendi, ez Ainhoa, ez De la Maza, ez galdera egitea, baina gero hitzein dezakezu gure tertuliak idekin. Nik esan dizut, izatekotan ere, bakizu, txokolatezko tableta, baina uste dut adinarekin ja hori ezin dela. Aznarre bakarrik lortzen duela. Bai, baina 3 milioi bider. Zema balioko luke, zera liposuzio batek, zema balio du? Gastu guztiak sartuta 3.000 euro. 3.000 euro. Eta zimurrak zeratzea? Bakarrik relleno 8 bat bada, 300 euro. Baina, asko badituzu... Gehiago, biderkatu. Biderketa bat egin. Zenbat zimur alako prezioa. Enrique Etxeberria, benetan eskerrik asko mundu hau esplikatzeatik. Eskerrik asko, benetan.